Beno, dena prestazkenia? Bo, berri usain honek, zora biatu egiten hau. Elasai, pintura usaila baino ez da. Ah, gustu ematen du, honelako komisaria txukun bat estrenatzeak, ez da? Aste batzu barru, dana hankasgora izango dugu, ikusiko duzu. Nagusi berria ere, laster iritsiko zaigu. Ezagutzeko irrikaz nago, eh? Nolakoa izango da? Nolakoa? Zarra, alferra eta gerrian Michelin pila dituena. Edo okerragoa oraindik. Gaztea eta ergela. Bere danone gorputza zaindu beste ametxik ez duen txoroietako bat. Joe, Agustin. Zu beti gauza guztiei puntatera behar ere. Ez da puntateratzea, Nekane. Ara, pentsazazu pixka bat. Arralde bezalako herri koskor batera, ez dute bat aparteko talenturik ekarriko, ez da? Beno. Ah, barkatu jauna, segituan gara zurekin. Lasai, ez tokak presarik. Seguru nago piper utxa izango dela. Zeu ere, Agustin, ez zaude bat piper faltan, eh? Ez da posible. Kolombok baino itxura traketxoagoa du? Barkatu jauna, laguntzarik edo behar duzu? Salaketa bajartzea torri naiz. Zagurra lapurdu diete parkian. Ara jauna, barkatu baina komisaria ordu bete barru irikiko dugu, zabalduko dugu. Eta axola zaizu orduan txetortzea, nik neuk atendituko zaitut. Hau pulamentua. Ta bitartia zagurra lapurra, Jesukristo galabarka galduzun tokira joena. Azte genio, eh? Eskerra Kolombo hau gure burua ez den izango. Eskerra, bai. Barkatu jauna, zuere berandu xego etorriko bazina. Gura nuke, baina hemen egon beharra daukat. Nola? Entzun duzuna. Datorren ordu betea eta ordutik aurrera izango diren orduak. Komisari honetako burua nauzue. Barkatu jauna, barkatu. Nire hankasartzea izan da. Ez zaitut ezagutu, Agustin iturtza eta zure esanetara. Nekane Beitia, barkatu hankasartzea. Era ez da esan. Gaizki ulertua baino ez. Beitia andereinoa eta iturtza eta jauna. Nekane ez da? Bai. Andoni naiz, Andoni Murua. Urte askotarako. Erne guztiok, nagusia heldu data. Kaixo. Kaixo, gono. Mikel Agirre, zure esanetara. Mikel... Edurne Iturbe. Edurne, bueno. Talde polita dukaguantza. Komisaria ere, dotore asko jarri digute, beraz, lan ona egitea besterik ez zaigu falta, ezta? Horixe bera jauna. Hasi gaitezen orduan. Ea ordu bete barru, ateak zabalik ditugun. Tori, Nekane, hemen txeduzu. Eskerrik asko. Ai, beno, osatuta gaude azkenean, nagusi eta guzti. Dai, txotxolo xamarra iruditu zen niri. Agustin, errezegi epaitzen duzu jendea, ez diozu aukerarik emon. Bista zorrotza du nik gauza horietarako. Ah, bai? Ba, nagusi berria atetik sartu denean, ez diozu ba askorik igarri. Ba, nahasketatxo bat. Nahasketatxo bat, bai. Ura sartu aurretik hori bilizarazu, nolako izango zen asmatu nahian. Ja, zuri, gustatu egin zaizu. Eta horrexikatik ari zara orainaren alde. Bakizu ez dela horrela, baina pertsona txegina iruditu zait. Ta gainera ondo prestatuta dagoela esango nuke. Banik hiriburuko arroputz baten traza oso hartu diotara. Inbidia zitze egiten ari zara, Agustin. Ez horixe, ez ba. Datorren ordu betean eta ordutik aurrera izango diren ordu guztiak. Ertzandegi honetako burua. Ertzandegi honetako burua izango nauzue. Tente potente da bilen jende horren. Atxean daukazu. Joden, kan! Ez zerratu, Agustin. Txantxetan ari nintzen eta... Hain zara serioa beti, bete-betean sartu didazu zirie. Ba, urrengoan bakizu. Naze, sustoa. Tentu ibili zer esaten duzun, Agustin. Tentu zibili beharko zurekin. Ja, behin, bukaturita guazen.
ze. Volumena neurtzeko trasto eta guzti. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, oain arte ala zen, baina hemendik aurrera ja, ez dakit. Tabernako saratak neurtzera gatoz. Imaginatzen nuen, bai, poteoan ez zinetela ibiliko. Bizilagun batzuk ejatu egin dira. Musika oso altu jartzen omen duzu. Da zer da, musika tresnaren arazoa hola, o... Eh? Non bai. Bueno, borduan itzalita kantuan hasiko gara, eh, mutileak? Ez da beharrezko izango. Une honetan behintzat, ez dago arazorik dezibelioekin. Noiz egin zenituen obrak azkenengo aldiz? Obrak? Iaz. Irailean. Ta dena legeak esan da bezala, eh? Erakutsiko dizkidazu paperak, mesedez. Irakurtzen badakizu, da? Ba, ba ia ze jartzen duen hemen. Da, aurkitu duzu ezer? Agiri egin da gokien ez, behintzat, dana zuzen dago. Eta zu ezer? Eh? Alkola edateko adina latzaudete. Ei, aitatxo, zortzi urte. Utzi hor. Guazen, ekan. Bukatu dugu gure hemengo lana. Oraingoz. Agur ondo izan.